Itxitut begiak eta irentxi dut malkoa. Itxitut begiak eta ez esan. Ugaztunak animalik ordodunak diraz. Idea dute! Iriken ditez arnazten dute. Ugaztunak amaren zaberetik jabetzen dira, beraz, pipiparrak dira. Anfibioak edo ur lehortarrak, anfibioak. Uretan edo uretatik kanpo bizi daitezke. Odonotzeko animaliak dira eta arrautzatik jaiotzen dira. Ornodunak dira eta hori esan nahi du hezurrak eta bizkarrezurrak dutela. Inguruko anfibioak ezagunenak. Igela, apoa, arrabioa, gudrantrea. Itxitut begiak eta irentxi dut malkoa. Arrainak ornodunak dira eta bizkarrezurra dute. Horretan bizi dira. Arrainak arrautzatik jaiotzen dira. Olibaroak dira. Txalean estatak dituzte. Sakatzetatik arnasten dira, horregaitik uretan bizi daitezke. Narrastiak pirigen bidez hartzen dute arnasa. Odonotzeko dira eta eskataz dituzte. Narrasti gehienak sekulehorrean bizi dira. Eta arrautzetik jaiotzen dira.